Elgoibarko Saiobente Ermuaran Baiaran kokatuta dagoen Doimak enpresa txikia da, 30 langile baino ez baititu, baina dituen erronkak eta asmoak handiak dira. Horren lekuko da Alemaniara salduko duten artezteko makina erraldoia. Sekula egin duten makinarik handiena da, 19 metro luze, 4 zabal eta 80 tonako pisua ditu. Ikusten ari da makina oso berezia da, Doimaken egina dago, Doimak oso enpresa txikia da, bakarrik era 30 lagun, da makina hau Alemaniarako egiten ari gara, enpresa bat rodilluak, imprentetako rodilluak egiten duena, da gu honi arte egin dugu makina handina da. Beran ezaguarria dira, 19 metrotik pasatzen da luzera, 4 metro ia zabaleran, da beste 4 metro altueran. Honen retifikatzora bada, egiten du, baina horrela aparte beste operazio batzuk ere egiten du. Retifikatzora aparte egiten du, baita torneatu bai, beste unidade bat jarrita, baita ranura batzuk retifikatu bai, beste unidade badaka superakabao edo bukaera opia izan dali, torneatu ere bai eta zuluak ere egiten du. Horretarako daka, bi karro, da karro horrebiak, bi karro transversal, da 3 karro longitudinal. Danea 10 eje kontrolatzen dira zen eje bitartez, da dena iztu eta esatia, makinan pisua direla 80 tona inguruko izan, hortik gora. Piezak egin dira gomazko eta plastikozko piezak, da euren pisua izan gora, 8 tona arte, 8 metro luzeeran, da diametroa metroa pasautzeko pieza dira. Makina hau oso txikiak eranez, mekanizatuak inguruko enpresetan egin da, proiektua dugu teknikerrekin batera. Teknikerrek gauza batzuk egiten ditu, da gu beste batzuk, danea tartea, dan artean egiten dugu. Olako antzerako makinak lehen egin izan ditugu, da beti zoritxarrez hemendik kanpora diziz, Alemania, Txina, Ukraina, Rusia, olako tokietan. Ikusten dugun kabezal honek, bera bakarrik 5 eje kontrolatzen ditu kontrol numeriko bitartez. Dauka bi movimiento avance, bata X-en da beste Z-en, eta beste bi giro, bata plano horizontalian, eta beste plano vertikalian. Horregazo aparte, karro vertikala. Hor, unidade desberdina jartzen dira, horrek unidade izango da, taladratzeko, retifikatzeko ranurak, torneatzeko, horretanak kabezal desberdinik, unidade horretan jarrik. Oindikan ikusten da orduan, krisi garaiotan ere, makina herramienta Elgoibarren erreferente izaten jarraitzen da bala, ez? Bai, horrela. Hau da adibideri garbiena. Hau da urte askoren lanaren konsekuentzia. Guk beti nahita enpresa txikia izan, beti alegindu bera makina berriak I+D egiten, eta hori da gure ezaugarria. Hortik aposto da benak, gerora ere badirudi resultatuak aterako ditula, eta hemen dago muestra bat. Gu 30 lagun izan da bakarrik, horako makina bat egitea. Beti, berriro errepikatzen dut, teknikerren laguntzarekin. Olako makina handixa Alemaniaruntz bialdu behar dezuen garaian ere, horrek pentsatzen dut, oztopo handixak zorraraziko dizkizuela. Zela soluzionatu dezue makina fabrikatik ateratzeko arazo hori? Bai, arazoa seguru izango direla, gure asmoa da oso osorik atatzea makina. Kuadro elektrikoa ez ezik eta txapa batzuk aurra horri ikusten diren atiak ez ezik, beste guztia osorik atatzea. Zergaitik hori, gero montajia Alemanian errazo izan da dik.
laroi tona pizate ditu eta horretarako kamioia oso berezi izen behar da. Kamioiak modulua jartzen dira eta kamioiek ikusten dute direzioa atzeko gurpiletan ere bai. Hala eta guztiz, zigur asko malako rotondan arazoek egongo direla. Gero, asmoa da bi goraino bidaltzea kamioiz, eta gero kamioa beha ferrixien bidaltzea Holanda da. Eta Holandatik Alemaniara errepikez izan ditzak. Bueno, ez da lehenengo makina mota ontakoa Alemania bidaltzen duguna, ondala denpora gitxi, bai, igezko azken aldera, eta genuen beste makina bat, multinazioa handi batek eolikuentzako pieza handia fabrikatzeko, da, berriro ere, hor gabiltza ofertetan, hau baino makina handia hauak ere ofertatzen ari garen. Nahiko ausarta gera, zatik horako lokal txikian, horako makinak egitea ez da erreza. Bizi ditugun gara ilun hauetan, zela ikusten dezuzu pixkat Elgoibarren sektore honen etorkizuna, zuen ikuspegitik? Nire ikuspegitik nahiko zaila ikusten dut, baina teknologiakin aurre atatzeko teknologiakin da innovazioak izan behar da. Teknologiak apostu egin da, nik uste oraindik nahita zaila izan badagoela aukera munduan zehar olako motako makinak saltzea, mota ontako makinak.